Kaixo, Arantxa naiz, eta Laboral Kutxako bezeroa naiz. Orain dela gutxi, alta ematen ikasi genuen, online bankaren abantailei etekin guztia ateratzeko. Gaur berriz, oinarrizko aukera interesgarri bat landuko dugu. Kontuen eta txartelen mugimenduak konsultatzea. Eta zergatik da interesgarria? Pentsatu, bidaia bat egiten nahi zeatela, eta nahi dezue jakin, ea pentsioa sartu dizueten. Edo hilaren amaiera dela, eta nahi dezue jakin, kreditu txartelarekin zenbat gastatu dezuen, kutxazainera joan gabe. Gaurtik aurrera, datu hori ez gain, beste gauz asko jakin ahal izango dugu, eta gainera, ordutegin menpe egon gabe, edo bulegorik gertu izan gabe. Goazen hasteko online bankan sartuko gara. Google ireki, Laboral Kutxa idatzi, bilatu, eta loturan klik egin. Horrela, Laboral Kutxaren orrialde nagusira iritsiko gara. Eta bertan, online bankan sartzeko botoia aurkituko dugu beti. Erabiltzailea eta sarbide gakoa sartu. Agian, pasaitza gorde nahi duzuen galdetuko dizue nabigatzaileak. Nik segurtasunangatik ezetz esango diot. Eta listo, barruan gaude. Erresa da, dena den gogoratu. Gakoa ahazten badegu, edo zalantzaren bat sortzen bazaigu, Super L-karen behatzireun, behatzireun doako telefono zenbakira deitu eta norbaitek lagunduko digu kezkak argitzen. Beraz, hauxe da online bankaren orrialde nagusia. Aurreko bideoa ikusi bazenuten, gogoan izango duzue agertzen diren lehen datuak gure kontuen eta txartelen posizio guztiak direla. Eta saldoak ere bai. Hementxe dituzue. Orain, mugimenduak ikusi nahi ditugu. Adibidez, nire kontu nagusiarenak ordainagiri guztiak helbideratuta ditudan kontuarena. Bertan, klik egin. Eta hementxe daude kontu honetako azken mugimendu guztiak. Hemen ikusten ditut, sarrerak berdez eta ordainketak granatez. Eta ikus dezaket halaber, mugimendu batek informazio gehigarria badu, gezitxo bat agertzen dela. Bertan klik egin ezkero, informazio ikus dezaket eta baita PDF-an deskargatu ere. Hemen klik egin da. Jo dezagun atzera. Eta bukatzeko, hemen bilatzaile bat ageri da. Horren bidez, bilaketak egin ditzaket, daten edo kontzeptuen arabera. Oso ondo ez da? Hemen informazio guztia daukat eskura. Kontsultatzea, iragazi, deskargatu, egin dezaket. Bikain, ikus dezagun orain, txartelen atala. Kontuaren mugimenduak ikusteko egin dugun moduan, orain txartelarekin egingo dugu. Klik egin. Eta hementxe daude, aurrena nire txartela ikusten dut, eta egungo saldoa eta hilean gastatu dudana. Oso interesgarria iruditzen zait, txartelarekin gastatzen dudana kontrolatzeko. Eta hemen behan, kontuenaren antzeko panel bat dago. Eragiketaren data, saltokia, zenbatekoa, eta eragiketa batean klik egiten badut, ze pasatuko da? Ara, informazio gehigarria saltzen da. Eta mapa bat, erosketak nun egin nuen jakiteko. Gainera, oharrak idazteko aukera ere ematen du. Hau ere primeran dago ez da. Zenbat aldiz gertatu zaigu mugimenduak begiratu eta gogoan ez dugun erosketan bat agertzea. Argibide hauekin ez dago galtzerik. Hemen goian mugimendu bilatzailea ageri da.
dataren, kontzeptuen eta abarren arabera bilaketak egiteko. Hementxe utziko dugu eta beti bezala saioa ixteko goian eskuinean agertzen den botoian sakatuko dugu. Saioa modu seguruan itxi dugula berresten digun mezua agertu arte itxoin. Eta kitxo! Gaur, informazio interesgarri mordoa nola eskuratu ikasi dugu. Bulegora joan beharri gabe, hondartzan egongo bagina bezala. Espero dut bideo hau gustatu izana, eta hurrengo bideoak ikustera animatu nahi zaituztet. Gure online bankako aukerak ahalik eta gehien aprobetxatzen ikasiko dugu eta